Arratsaldeon guztioi, niri dagokit gaur arratsaldeko mahai ingurua aurkeztea. Gurekin batera hemen mahaian Brandon Humber, Asun Lasa eta Iñaki Garzia Arrizabalaga ditugu. Lehenik eta behin Brandon Humber Ulsterreko Unibertsitateko irakaslea eta Inkore Institutoko aditua izango dugu hizlari. Bere jatorriz Hegoafrikarra da eta formazioz psikologia lanetan hasi zen, jardun zen. Eta bide horretatik heldu da bizikidetza eta bake prozesuak aztertzera, hain zuzen ere biktimei entzunez Hegoafrikako testuinguruan, apartheid testuinguruan. Bere esperientzia akademikotik emango dizkigu nazioarteko hainbat adibide, bai Hegoafrikakoak eta bai Ipar Irlandakoak. Bere ondoan, Asun Lasa, Josean Lasaren arreba, berak esplikatuko digu ondoren zergatik eta nola etorri dan ona, eta Iñaki Garzia Arrizabalaga. Ez gehiegi luzatzearren, lehenik eta behin Brandon Humberri emango diotitza, gogorarazi galderak egiteko aukera izango dela amaieran, horretarako zuetako bakoitzak dosierrean baduzue horri txuri bat, hor idatzi dezakezue galdera nahi duzuen hizkuntzan eta ondoren ibiliko dira antolakuntzako kideak galdera horiek jasotzen zuen artean. Amaieran irikiko dugu galderantzunen saio bat. Hortaz, Brandon Humberri emango diot hitza lehenik eta behin. Eskerrik asko denei egoitatzeagatik. Eta zera sarrera sinpiko horrengatik, eskerrik asko hemen errezibitzeagatik, miarritzeko hiri eder honetan, plazera handia da niretzat hemen izaitia eta espero dut parte hartzea ekartzen alko dutala, zerbait erabilgarri denendako. Nahi nuen lehenik, zera, oar batzuen bidez hasi Irlanda eta Hegoafrika aipatuz, leku horiek ezagutzen baititut eta ongi ezagutzen baititut eta gero, nahi nuke, ez da bai da aintzina dadin, lau gai aipatu nahi nituzke, Hegoafrikan eta Irlandako bake prozesuetan ikasi dituzten gauza batzuk erabiliz, naiz segur, irakasgai horiek ongi ibiliko direla hemengo testu buruan, bainan, zera ezen egoera bakoitza berezia baita, jendarte bakoitza berezia eta bakarra baita, bainan bigatazka horietarik atera dituzten irakaspenak, pentsatzen dut erabilgarri direla edo aurkezteko balio dutela bederen. Interesgarria da azpimarratzea Hegoafrikako eta Euskal Herriko eta Irlandako egoerak beti lotuak izan direla bake prozesuak zera tailakatu dira, mailak denbora desberdinetan eta jende hainitz ibili da hiru leku horien artean eta onera etorri diren batzuk, Ipar Irlandatik onera etorri direnak, bake prozesuaren denboran eta Hegoafrikako jendea Irlandara joan dena denbora horietan eta bake artesau edo bakegile hainitz ibili dira lekuz leku hiru leku horien artean ez dakit zer nahi duen, baina pentsatzen dut horrek alare badela horako konexio bat hiru leku horien artean eta zerbait ikasten aldugula batzuk besteenganik. Beraz, ikasi dutan zerbait, eremu horietan lan eginez, azken ogoi urte horietan, denbora hainitz behar dela olako prozesuen zat, zaila da pentsatzea, Hegoafrikan eta Ipar Irlandan, badola, hogei urte baino gehiago bakean direla lekoietan, gauza asko ikasi da prozesu horiei esker, gauza positiboak eta negatiboak ere bai, hainitz. Ibiltzen ez ziren gauza batzuk eta interesgarria da enetzat hemen izaitia, Ipar Irlandarentzat eta Hegoafrikarentzat bi prozesuak begiratzen bazaie, hogei urte berantago, biak auskorrak dira, ez molde berean, bakoitzean, ez dut
uste iraganera itzuliko ekarenik, baina desafio hainitz badira oraindik altxatzeko ogoi urte berantago. Hala nola, Ipar Irlandan orain naiz eta badugun bake formal bat, haugen 6% baizik ez dira eskola integratuetara joaiten ikasle gehienak edo eskola protestanteetan edo eskola katiloeketan dira. Jendearen gehiengoa oraindik ere auzotegi katolikoetan edo protestanteetan bizi dira. Ego Afrikan ere naiz eta aldaketa hainitz izan diren aldaketa positiboak, zera bi komunitateen arteko desberdintasunak oraindik hor daude, desorekak eta tentsioak sortzen dituzte oraindik. Zer gana nahi du horrek, gana nahi du, naiz edo zen izanik ere gure engaiamendua gure prozesua eta bakeak bat bezain bat denbora hartuko du, oso luzeak izanen dira biak. Zaila da hori entzutea momentu zailetan prozesuak, momentu zailak bizi dituelarik, zaila da pentsatzea oraindik ere luzea izanen dela. Orain irakaspen berezietara joaiten balima naiz, lehenbizikoa da, pentsatzen balima da, iraganari begiratzen balima zaio, ikusteko zein diren beharrak, lehen galdera berdin, zergatik nahi dugu iraganera behatu, zergatik, ze helbururekin, izan daiteke, galdera simplea da, iduriz, baina ez da insimplea. Zergat, begiratzen bat zaio iraganari sendatzeko, biktimen zaurien sendatzeko, edo gero etorkizun desberdin baten eraikitzeko, edo jenden adiskidetzeko, edo iraganari begiratzen zaio justizia eske gaudelako, berdin erran dezakegu horiek guztiak nahi ditugula, baina hor ditugun desafioak iraganari begiratzean, da problematika horiek kontra esan korrak izan daitezkela. Ego Afrikan egiazkotasun eta berradiskidatze komisioa sortu zelarik, nahi genituen kausak, izaera eta gatazkaren arrazoinak ikusi. Baina gatazkaren zabalera ikusi nahi balima da, aski teknikoa da, Ipar Irlandan lortu dugu GPS-ak erabiltzea, mapetan markatzeko nun izan zen eriotza bakotxa, nun ziren zen komunitatekoa zen hila eta nun hil ziren. Hori lan teknikoa da, ulertzeko zegertatu den. Kausak edo arrazoiak ulertuna balin badira, asko ziren nuantzaz beteagoa da, zergatik gertatu da noren eta noren artean, eta hor aipatzen dira egiazkotasun komersioak horrez dira, alderdi teknikoak aipatzen zenbakiak eta benan testu ingurua benetan, sistema arazoak, gatazkaren gibelean dauden sistema arazoak. Gaur egun Ipar Irlandan ez dugu prozesu orokorrik iraganaren aitzinean. Zen jendea oso angustiatua, oso arranguratua, kezkatua gelditzen bada, kausen edo arrazoiei buru egiteko momentuan, kusteko zergatik gertatu zen gatazka hori beraz. Zergatik begiratzen zaion iraganari, pentsatzen dut egiazki zintzuki eta sakonki behar duzuela egin. Simpliki hasten da, gero zail komplikatzen da gero, joan arau komplikatzen da. Biktimak laguntzen alditu, baina beste tentsio batzuk ere sortzen alditu gizartean eta kontraesan horiek kudeatu behar dira. Ipar Irlandan zailtasun hori konpondu dugu, bederen erretokiraren aldetik esan dugu biktimetan zentratu prozesu bat nahi dugula, baina prozesu horrek eragina ukan behar dola gizarte guzian. Biktimak zentroan dira, baina gizartean nahi dugu aitzina arazi. Eta bi gauza horiek lotzea, bi alderdi horiek adiskitetzea komplikatua izan daiteke. Bigarren puntua, da, bi gizarte horietan bai egia da, denbora asko behar da, baina prozesu paralelo hainitz ere badira.
ez da gizarte bakar bat ere, bakarrik mekanismo bakar batekin garatu denik, adibidez erreparazio edo egiazkotasunaren komisioarekin. Behar dira prozesu desberdinak eta epe luzean. Adibidez Bloody Sundayren sarraskian hainuen aipatu. 1972an nun 14 zibil hil zituzten parakaidistek. Eta zera nire diskurtsoa egin baino lehen, alako zerrenda bat egin dut ikusteko zer gertatu zen prozesuan. Zorzi prozesu izan dira lehenik, familiek eskatu dute, kampaina bat egin dute, inkesta bat egin zidin. 30 urtez egin dute, ziren kazetariak eta liburuak idatzi dituzte. Inkesta batzuk egin dira. Prozesuari buruz. Elkartasun taldeak egin dira biktimen artean. Bigarrenik, bi film handi izan dira, bi film garrantzitsu prozesu hori buruz. Erran daiteke filmak gai hori aipatzen, egun hori aipatzen zuten film horiek jende gehiago hori erakutsi diotela gertatu zena. Eta eragin gehiago ukan dutela, beste gauza batzuk baino. Gero, 200 milioi libera gostatu ditu. Libera eta prozesu horrek erabaki du biktimak inozenteak zirela. Laugarrenik, David Cannon, lehen ministroa orduan, lehen ministro zenak, bere barkamena eskatu du, barkamen ofiziala egin du. Eta gero museo bat iraki da, ere bai, memoriaren buruzko museo bat, jendea joan zedin. Segarrenik, familia batzuk postu dira, pozik ziren barkamenak ukan baitute, eta beste batzuk segitu nahi dute, eta salaketa eman dute justiziaren aintzinean, eta hori hasita dago. Zazpigarrenik, orain museoa badagoela, gertatzen dena da, beste komunitate batzuetako jendeak joiten dira bizitatzera, museoaren bizitatzera. Eta beste prozesu bat hasi da, nun jendeak beren historiak trukatzen dituzten, sarraski batzuen inguruan, alderdi bietan gertatu diren sarraskiei buruzko lekurtasunak trukatzen dituztenak. Eta beraz, prozesua zabaldu da, hedatu da, jende hainiz gehiago unkidu, geroztik, eta eman nahi nuen irakaspena zen luzea izanen dela prozesu hori, eta ez dela bakarrik mekanismo bakar batekin gertatu, kombinatu behar dira homilketak. Hirugarren irakaspena aski zaila da, iraganeri behatzen zaiolarik beti politikoa dela. Nahi genuke pentsatu, biktimen beharrei begiratzen zaie, sendamendu medikuak eta sustengu psikologikoak proposatzen eldera, baina badira beste behar batzuk onarpena, egia, justizia, adibidez politikoak ipara Irlandak, erraiten dute ekonomia ibilarazten malimada eta lana topatzen malimadugu gaztentzat, erraiten dute gatazkarek ez dela gehiago izanen biztanera lagunduko du, baina memoriak hain sakonki sartuak dira, ez dela aski izango. Beraz, problematika horiek, galdera horiek oso zailak dira. Eta galde gai edo kontu politiko gako bat, eta ez dena teknikoa, politikoa dena da, lan egin dutan bi gizarteetan, bataila bat historiaren inguruan, narrazioa, zein da iraganaren historia, zein da historia, nola kontatzen da, eta hori ikusi dut molde oso markatuan bi gizarte horietan, Ego Afrikan eta Ipar Irlandan, eta alde batetik nahi izaiten alko genuke hori lan tekniko bilakatzeko gogoa ukan dezakegu historia egile batzuei eskatu idaz dezaten eta ados dezaten ala gertatu dela esateko, baina maleruski gaur egungo historietan ez da hola ibiltzen azkenean. Gizarte gehienetan gaur egun, gatazka batetik pasatu diren gizarte gehienetan, gatazka horri buru egiteko molde bakarra da perspektiba aniztasunaren aldetik. Perspektiba anitz badira, agian historikoki faltsuak izan daitezke, edo oker, edo teknikoki oker ere, baina jendea ez da konbetzitu ahal izango beren posizioa, beren jarrera faltsua dela, edo okerra dela. Leheneko nartu behar da, ez dela narratiba bakarra.
eta paraleloak dira kontra. Ara, talde horrek historia hola ikusten du, beste talde horrek beste molde batez ikusten du, eta narratiba horiek partekatu behar dira, historia horiek partekatu behar dira. Ez batzuek besteak aldatzeko, baina besteak onartzeko, errespetatzeko eta onartzeko historia ikusteko moldea ez dugula denek berdina. Beraz, historia horiek aldatzen dira bilakatera bat badute, harrigarri da, baina baditugu hasieran oso desberdinak ziren perspektiba batzuk urbiltzera doaz, eta hori ikusten da bai Hego Afrikan eta bai Ipar Irlandan, eta pentsatzen dut hemen alako problematikak ere badituzula hemen ere, lan politikoa da hori. Denek badugu ardura bat oinarrien eraikitzeko, ez da bai da horren oinarrien eraikitzeko, hitz egin ahal izateko horien problematika horietaz, politika horietaz, politikariek eta nola plantan emanen dituzten horiek, zen dira oinarriak, ez da bai da horren posible izan dadin. Laugarren irakaspena, da koherentea izan behar dela iraganaren begiratzeko moldearen. Edozen estrategiatan, eta jada esan dut, estrategia bat baino gehiago behar dela, baina begiratu behar da, ikusi behar da, estrategia horien arteko loturak nolakoak diren. Hego Afrikan alderantzizkoa da pixka bat, egin duguna Hego Afrikan, izan da, kontsideratu dugu egiazkotasun eta berradiskidetze komisio hori zela metodo egokia zela iraganire behatzeko, eta gure energia guzia publiketa horretan eman dugu, eta pentsatu dugu hori izango zela iraganaren kudeatzeko, begiratzeko moldea. Ez dugu investimendu handirik egin, komunitatea ez dugu hainbesten gaiatu prozesu horretan. Ipar Irlandan prozesua desberdina izan da. Ez da prozesu bakar bat eta orokorra. Milioiak sartu ditugu, dirua sartu dugu, jendeak bere historia kondazezan, prozesu juridikoak badira bidean, esango nuke prozesu gehiegi badirela menturazi Ipar Irlandan eta ez aski Hego Afrikan. Beraz, begiratu behar zaio koherentziari, estrategien arteko koherentziari. Adibidez, proposatzen bali maditugu reparazioak edo kompensazioak, baina ez egia eta ez justizia, biztan dena biktimek begiratuko dute, proposamen hori dirua ikusiko dute, eranan dugu, odolaz ordoindatuko diruaren bidez erosten dela isiltasuna, beraz koherentea izan behar da reparazio prozesu horietan. Ez da erresa, oso kontu handiz ibili behar da prozesu horiek nola eramaten diren eta nola ikusten aldiren prozesuen arteko loturak. Ara, lau irakaspenak, laburki erraiteko, behar bada galdera erantzunak izanen direlaik gehiago aipatu ahal izango dugu, baina bukatzeko, nahi nuke erran, Maleruski, nire psikologoaren jantzi horrekin, txapel horrekin, desafio sakonak iraganari begiratzeko eta gizarte horietan nun bortizkeria politikoa izan den, saiatzen gira konponezina den, osoki konponezina den zerbait konpontzera saiatzen gira. Prozesu hori, arazo hori konpontzen alko genuke, hilak berpizten albagenitu, iraganera joaiten albagina eta gauzak ahas konpondu, baina ezin dira osoki konpondu iraganeko akatsak. Baina gure atentzioa, gure energia emaiten aldugu, estrategia batzuen plantan emaiteko eta buru egiteko. Irrealista izan behar da prozesu horietan sartzen direlarik, ikusteko ez ditugula behar guztiak asetu ahal izango. Baina gure ardura da erakustea saiatzen garela. Horren egitera saiatzen garela eta baditugu aukera bakarrak momentua historiako momentu batzuetan, suerte hori ukandut, bizi izan dut, bai Ipar Irlandan eta bai Hego Afrikan, nun behar zen saiatu ala bide horretara joaiten, zentzu horretara. Negozia poesioan da, Camusen zitazioak egiten dira, eta nik ere zitazio bat egin nahi nuen, Jamesini nahi nuen zitatu Ipar Irlandako poeta hori, hala, itzultzaileek sofrituko dute, ez dakiten nago ziur, posible dela hola
itzultzea, baina nahi nuke esan, horrekin bukatu nahi nuke bere hitz batzuekin. Historiak erraiten du ez esperantzarik ukan hilahiaren alde honetan, baina bizitzan aldi batean justiziaren tsunamia altxatzen alda. Eta esperantza ukaiten aldugu historiak lasterka hasiko dela, aldaketa hori egen esperantza ukan, mendekoaretik urrun pentsatu, urruneko bazterretara iristen algirela, mirakuluan sinetxi eta sendatzean sinetxi. Eskerrik asko. Mila esker, Brandon. Gurekin nazioarteko esperientzietatik Euskal Herriko esperientziara edo bizipenetara etorriko gara. Gertuago bizitzea tokatu zaizkigunetara, eta hain zuzen ere, gertutik horiek ezagutu dituzten bi pertsona ditugu hemen gurekin bake prozesuetan eta bizikidetza eraikitze bidean bi kolektibo edo bi gizatalde importante edo bi gizatalde esanguratsuk dute esateko berezia. Horietako bat presoak dira eta bestea biktima. Gaurkoan hemen ditugu hain zuzen ere bi jite desberdineko biktimak, askotan horrela aurkeztu izan dituzte, baina nik eskatuko diet beraiei azaldu diezagutela euren historia, nondik nora heldu diren gaur hemen zuen aurrean eserita egotera, laburki bada ere. Iñaki García Arrizabalagarekin hasiko gara. Arratsaldeon guztioi, buenas tardes a todos. En primer lugar, quiero agradecer a Bakebideak y Artesanos de Paz la oportunidad que me brindan de estar aquí con ustedes. Y tal y como me pide la moderadora, voy a presentarme brevemente. Mi padre, Juan Manuel García, fue secuestrado y asesinado por los comandos autónomos anticapitalistas en San Sebastián en 1980. Por simplificar, los comandos autónomos anticapitalistas fue un grupo que surgió de ETA político-militar, un grupo de militantes que no quisieron integrarse en ETA militar, que tampoco quisieron disolverse, que se juntó con una fracción del movimiento obrerista asambleario y crearon un grupo que se denominó los Comandos Autónomos Anticapitalistas. Bien, yo pasé los primeros 4 años posteriores al asesinato de mi padre. Nik aita erail zuten larik urte batzuk pasatu nituen gogotoa sentitzen, hori behizik ez bainuen sentitzen. Ispilu horrek nire realitate guztia filtratzen zuen. Mundua bere izten zuen, nirekin zeudenak eta nire kontra zeudenak, eta nik nintzen oartzen, erortzen ari nintzela, gero eta sakonago eta gero eta lasterago. Gero, atzegira joan nintzen nahiko luzaz, eta hori esker kontzientzia hartu nuen, nire bizia zapuzten ari nintzela, haiek ez zutela nire aita erail, baizik, eta ni ere hiltzen ari zirela. Eta hori egoismoarik eta arrazionala izan zen, eta hori esker erabaki nuen, enuela nik hori nahi nire bizitzarako, hortik atera nahi nuela, trampa hortatik atera nahi nuela, eta terrorismoaren beste biktima baten dei bati erantzunion, Euskal gizartea baketzearen alde, eta beraz, 1986-tik, nik urte hortan hainbat taldetan parte hartu nuen, Bidasoaren hegoaldean, Euskal gizartearen baketzearen alde.
Uste dut lehen aurkezpen baterako nahikoa dela. Primera presentación es suficiente. Bueno, arratsalde on denori, eta mila esker gonbidapen honengatik. Hore bada zuedenon aurrean nire testigantza eman alizatea eta eskertzen dizuet. Bueno, ni esan nahi delen da bizi, 1982an, 26 urte nituela detenitua izan nintzen, 12-15 gizon, gero enteratu nintzen Guardia Zibilak, detenitua izan nintzen, eta 7 egunez egurki izan ninduten beraiekin. Esan behar dut 7 egun da 50 ordu inguru oso latzak izan zirela, eta orduak esaten baditut, denbora hori orduka, ordu erdika edo ordu laurdeneka bizitzen delako esaten dudala, ez oso gaizki pasatu nuelako, oso latza izan zelako. Hortik 14 hilabetetara gure anaia Josean Lasa eta bere lagun Josi Zabala baituak izan ziren, Baionan, eta 12 urte luzez ez genuen beraien berriri jakin. Jakin genuen seguruenik Guardia Zibilak izango zirela, eta niretzat inpaktu handia izan zen zeren, eta lehen esan bezala denbora gutxi izan beraien eskuetatik libratu nintzela, oso gogorra izan zen. Itxoinaldi hori ere oso latza izan zen, eta ondorengoak, ez gutxiago, ez da bakarrik zure anaia desagertuta dagoela. Gero, hendik 12 urtera, 2 gorpu azaldu ziren Alicanten eta beraiek izan zitezkela, konfirmatu ziguten beraiek zirela, eta berriro biktima egin gintuen zergaitiken hor, familian zenideok lehendabizi jakitea beraiek zirela, sortzen duen lasaitasuna, sortzen duen, ez dakit hitza ez da poza, baino behintzat bukatu da nun daude hori, lasaitasun hori, ilusio hori, zapuztua izan zen berriro segituan etorri ziren informazioengatik, oso gorputz minduak zirela, oso torturatuak izan zirela, karepean hilobiratuak egun zirela, hori jasatzea familiarentzat berriro biktima egitea da, hori nola jaso lehendabiziko aliz hilik daude, hori oso gaizki pasatu genuen, baina indarrak badakigu sortzen direla, nunbaitetik, eta denok sortzen ditugu, eta guk ere bai, alde baikorrari heldu genion, egia esan, eta beraien buelta amesten, eta pentsatzen hasi ginen oso ilusio handikin prestatu genduen beraien bueltarako, beraiek gure ganatzea, beraiek goxatzea, beraiek behingoz, utzi gauza txarrak eta alde positibo horrekin gure ganatuko egintuela, eta hor berriro biktima bihurtu ginen, lehendabizi hondarribin, golpeka, poliziak, alde batean hilkutsak, bestean berriro biktima bihurtzen du ez, ikuste alako golpeak, lagunak odoletan, eta Tolosara hilerrire iritsitakon, pentsatzen genuen aizkenik jazta iritsi da momentu hau, hemen dauda hilkutsak, eta hor berriro zalpalduak izateak, ez dakit, ez da kontatzeagatik historia. Esan nahi dut, biktima egiten duela zergaitiken minak gainditzen daude, ez ustea hilobiratzen, ez ustea sartzen, kolpatzea, gurasoak falta izatea, nunda ama, nunda semea, nundago. Hori ematen oso zaila delako jarri nahi dute mai gainean, gauzak badaki nola gertatu ziren, baina horrek suposatzen duena personarengan, eta pixka bat Iñakik esan duen bezala, ondoren konturatzen zara persona ni nengoela min askokin, asko, baina min horren barruan edo min horrekin nahastuta haserre handia, amorru izugarria, gorrotoa, baita ere, zergaitik ez, indarra baldin bazegoen, gorrotatzeko indarra behar omen da, eta ez dakit torturatu bate gorrotatu dezaken, dudak ditut, baina amorrua behintzat bai, haserrea behintzat bai, eta hori gainditu beharra sentitu nuen, bisemen ituelako eta bizi nahi nuelakon. Eta hori gainditzeko, hasi nintzen ere laguntza bilatu nuen, baina batez ere asko lagundu zidan lagun bati entzunion esaldi batek ez. Entzunion esaten, ez gara sentitzen dugunaren erantzule, baina bai sentitzen dugun horrekin egiten dugunarena.
Orduan, nire amorrua, nire aserrea, nire ezin ikusia, nire, gainez, puesto baten egon beharra oso asarre egon nago eta egon behar dut eta zenbat eta asarreago egon Iñakik esan duen bezala orduan eta hobean ez hori kudeatzen oso zaila da, baina hor konturatu nintzen zerbait egin behar nuela ez. Horri izan nuen sortea, beste gauzen artean Glen Crane ezagutzeko eta Eusko Jaurlaritzaren bidez egin zanen eragile ezberdinak, eragindako biktimak elkartu ginen, eta egia esan niretzat izan dan momenturik garrantzitsuenetako bat izan da, izan zalakon elkar entzutea, begietara begira entzutea, elkarrekin negar egitea eta jakitea malkoak ez direla norbere bakarrik, denonak direla, eta jendeak hori eskatzea jendeari entzunak izan nahi dugu, errespetoz entzunak izan nahi dugu, errespetoz entzuna izan beharra daukagu, hori da gehien, ez dakit, nire barruan gehien ateratzen zaidan hitza. Mila esker, badakit barrenak mugitzen zaizkizuela olakoa kontatzean, suposatzen dut. Nik pixka bat jarri nahi zaituztet ere zuen esperientziatik abiatuta nolabait ere hausnartzera zein dan edo zein izan beharko luken gaur egungo euskal gizartean biktimaren edo biktimen papera. Nola ikusten dezue zein dan biktimen egitekoa edo zer lekutan ikusten dezuen bai zuen burua edo besteak edo. Bueno, vamos a ver. Vale. Yo quiero recordar Nik oroitarazi nahiko nuke zerbait ministro hoiak esan dituen hitzetan eta Brandonek esan dituen hitzetan ere, eta hori da terrorismoaren biktimek aipatzen dituzten hitzak. Esan izan da, ezin dela bake iraunkorrik izan egiarik gabe eta justiziarik gabe. Goazen hortara, biktima gisa, nik eskatzen dudan lehen gauza da egia jakiteko eskubidea. Eta horrek esan nahi du, jakitea nok zer egin zuen, nok ahalbidetu zuen, eta nok egin zuen ekintzaz edo egin gabe ere zeharka ere. Adibidez, nire aitaren hilketa, 20 urte geroago, ez da zigortua izan, ez da epairik izan, ez da ezer gertatu. Nire aitaren heriotza ujirik atera da, eta orduan nik eskatzen dudana da, hori argitzea eta beste hainbat eta hainbat hilketa ere jakitea ze gertatu den, ez bakarrik nire aitarena, baina badakit ere, adibidez, biktimak, hainbat estatu krimenen biktimek, horientzat ere askoz zailagoa dela egiara iristea. Eta nik, erraten dudalarik, jakin nahi dudala ze gertatu den, nik uste dut denentzat eskatu behar da. Giza eskubideen izenean. Eta horrek ez du esan nahi alderdiak sortu behar direnik edo gatazkak sortu behar direnik. Da bakarrik aitortzea biktima bakoitzak eskubidea duela jakiteko ze gertatu den. Eta gizarte gisa ez dugu beldurtu behar, asumitu behar dugu, onartu behar dugu, maite ez ditugun gauzak ere, gustuko ez ditugun gauzak ere. Adibidez, berriki, Hego Euskal Herrian, eta metodologia zorrotz batekin, txosten bat atera da, torturari buruz Euskadin. Beraz, ze lotura dira, ez da beldurtu behar.
egia jakiteak egan nahi du bitartekoak eman behar direla egia ateratzeko. Se ha dicho que Egan nahi izan da, elemento que es necesario para una paz beharrezkoa den bigarren osagaia dela justizia. yo creo que hay Nik uste dut, un peligro en hacer arrisku bat badela, lectura de todo lo que nos ha pasado en términos de borrón begiratzen badugu zer de den actuar ezabatu eta berriz hastean. Ezin da aintzina segitu hemen ezer gertatu ez balitz bezala. Ez, hola ezin da jokatu. Nik pertsonalki holakorik ezin dut onartu. Ze horrek esan nahiko luke, victimación adicional para mí. berriz ere biktima egitea. No puedo tolerar la impunidad. Nik ezin dut zigorrik ez dagoela onartu. Ezin dut holakorik onartu. Eso es volver Berriz ejan behar dut, ze bestenaz berriz biktima egingo naute. Eta orduan, al derecho a la justicia. eskatzen dut justizia eskubidea. Que los asesinos Nahi dut, ene aitaren asesinoak, hiltzaileak, sean juzgados epai batera eraman ditzatela tener un estado eta epaituak izan daitezela, zuzenbide estatuaren arabera. Hori zer da, salbuespenezko zerbait? Ez, nik uste dut hori empezar a llenar de contenido edukiz bete behar ditugula hitz handi hoiek. Goi gainean ditugun beti hitz hoiek debemos bajar al ekarri behar ditugu gure gana egiarendako eskubidea, justizia eskubidea, hoiek konkretu bihurtu behar ditugu. creo que las víctimas Nik uste dut biktimak podemos hacer una lectura prepolítica de todo esto. horren irakurketa prepolitikoa egin dezakegula. A la verdad y a la Egia eta justizia eskubidea eskatzea, hori sentimendu prepolitikoa da. Empatia, sufritzen duenarekiko empatia, ez da sentimentu politikoa, prepolitikoa da, edo politikoaren aurrekoa. Eta nik ariketa bat egin dut zentzurtan, ariketa pertsonal bat. Eta hori da, saiatzea, nire erosotasun eremu hortatik ateratzea, y ponerme en los zapatos de gente que piensa y siente diferente a mí. eta ezberdin pentsatzen dutenen jendeen jantziak jantzea. Que yo no tengo el monopolio, yo Nik ez dut, sienten como yo, no eta nik bezala pentsatzen dutenek, ez dugu sufrimenduaren monopolioa. que ha habido Eta orduan, vulneraciones del onartu behar da, giza eskubideak ez direla, urratu direla ez guretzat bakarrik. Baina horrek ez du esan nahi, piensa que yo soy alderdiak izan behar direnik. Norbaitek uste badu ni alde batekoa naizela eta asun beste aldekoa, oker dago, erabat oker dago. Nik uste dut bai asun, bai ni alde berekoak garela. Familiako norbait galdu dutenen aldekoa, y ese fin para algunos podía ser una Euskadi socialista kausa batentzat galdu dutena. y euskaldun, Batzuentzat izango zen terrorismoaren kontrako borroka, beste batzuentzat izango zen Euskadi sozialista sortzea. Baina erratea helburuak medio horiek justifikatzen dituela, nik uste dut hori dela aldatu behar dela. Uste dut creo que también oso perversoa dela ideia hori. Nik uste dut gure eginkizun aktiboa dela. lo que pasó. Se ha Oroitarazi behar diogu gizarteari ze ejan behar dugun. Eta hori nunbait ejan da, Brandonek ejan du, kontakizunen gatazka dela. Nik uste dut ponernos de acuerdo en lo ezingo dugula ados jarri que no va a haber la ze gertatu den kontatzeko momentuan. única lectura de lo que Ez da izango irakurketa bat bakarra. Brandon me permite. Baina, Brandonek onartzen badit, berak eskatzen zuen errespetu hori gehituko nioke, ipuña izor zaien errespetu hori gehituko nioke, Personales de victimación
kontakizun horiek eta esperientzia pertsonal horiek de concordia y convivencia egin daitezela elkar bizitza helburu eta gogotorik eta asagerik gabe. tenemos que Onartu behar dugu, gertatu dena, ezagutu behar dugu gertatu dena. Eta nik onartzen dut ez dakidala gertatu den guztia. Nire lekukotasunak zekar dezake, nire familiaren sufrimendua, nire bizi esperientzia eta ibilbidea. Hori egiten dut, gogotorik gabe eta asegerik gabe, nik nahi baitut gure atzetik datozen belaunaldien bizitza ezberdina izan dadila. Baina hori egiten dudan batera, biktima gisa, zilegi senditzen naiz, zilegitasun moral hori senditzen dut, hau eskatzeko. quien amparó el asesinato, quien alentó Nire aitaren hilketa ahalbidetu dutenak, eta mas metralleta, eta hil itzazu, eta hil oiek oiukatzen zituenak, oiek ere zutenek, oiek ere onak dezatela, min egin digutela, hori hilketak egin dituztela, objektiboa da, baina min egin dituztela, min egin dutela, hori ere onartu behar dute, hori subjektiboa da. que aquello nunca tenía que haber pasado. Hori inoiz etzen gertatu behar, hori okerra izan dela, hori ere onartu behar dute. Ez da berriz gertatu behar, eta uste dut denek egin behar dugula autokritika hori, ze ahalbidetu dugun, No podemos hacer es zuzenean ala zeharka. Eta ezin ez dena da, gauzak zerotan ezagri eta erratea, no entiendan esto aintzina segi dezagun deus gertatu ez baliz bezala, hori ezin da. Nik hori diot, de rencor. berriz diot asagerik gabe, gogotorik gabe. Nik jakin nahi dut ze gertatu den, hori oinarrizkoa da, justizia nahi dut. Nahi dut, Asunen kasuan ere, justizia izan dadila, eta Piliren kasuan ere. Que quien alentó todo aquello Uste dut, que aquello nunca tenía que horiek haber pasado. ahalbidetu dituztenek ejan behar dutela, etzela inoiz gertatu behar. Y de cara al futuro, Eta etorkizunera begira, de cara al futuro, berriz de errepikatuko cara a dut, esa batalla de narrativas o de relatos, ipuinen gatazka horretan, kontakizunen gatazka horretan, empatiaz entzun nahi vulneraciones de derechos humanos distintas, dio dela, incluso beste sufrimenduak izan dituenari. el terrorismo, Terrorismoaren beste biktimei ere, para que se reconozca a las víctimas de abusos biktima guziak ezagutuak izan daitezen, adibidez, poliziak egindako urraketak jasan dituzten entzat ere. Nik hayan sufrido, cierto. nire eskubideak aldarrikatzen baditut, besteenak ere aldarrikatu behar ditut. Insisto, Baina, insistitu nahiko nuke, nik zilegitasuna sentitzen dut, que quien cobijó, alentó todo aquello, haga una autocrítica y errateko autokritika egin behar dutela denek, eta erran dezala hiltzea gaizki zela eta inoiz ez zutela egin behar. Mila esker. Bueno, zer egin dezakegun, zer daukagun biktima bezala, nik sufritu dudan persona bezala, biktima bezala ez dakit, ezke biktima persona bat naiz, bizitza bat, egoera bat bizitzu dut, eta arek egin dago naizen persona, baina nik uste hau hemen gauden bakoitzari gertatzen zaigun zerbait dela, orduan ez dut uste paper berezirik, izen berezirik, ez dakit, biktima horik ez digu ematen ezer berezirik zertako. Ni persona bezala, nire iragana dut, beste denok bezala, eta hortiken, lehen esaten nahi nintzen bezala, aportatu dezakeguna, niz esango dizut, lehen elkarren txuteak ematen duen jakituria zabaldu, jendeari animatu, begietara begira entzuteak, jendea
gure ganat, beste erabatea ikustea dela. Nik bizitu nuen persona batekin polizian abusos jarraipena zuen, nola esaten da, bizkarzainak eramaten zuen, Ibanekin jendeak bizkartzaina eramaten zuela. Nik persona hori entzunionean hitzez zer suposatzen zuen bizkartzaina ematea bukatu nuenean, bezarkatu nuen esanez gaur biktima bat ezagutu dut. Ni nahi dut hori jendeak guregan ere horrela ikustea, konturatzea estatuaren biktimak ez garela hor izeberjaren puntan beti ikusten garenak edo beti ezagunak geran izen batzuek, ez gara batzuek, hor beran jende asko dago sufritzen duena, bere izena inoiz aipatzen ez dana, eta jendea hoien ganaino iristea nahi dut, jendeak hoiek entzutea nahi dut, hor asko daukatelakon esateko eta asko daukatelakon erakusteko. Beti berdinak ibiltzen gara, agian nahiko komodoa garelakon, epaiketa bat izan dugu, erresa da egian guri deitzea ez, baina bestalde batetik esan nahi dut, biktima guztiok dugun errespeto berdinaren beharra sentitzen dudala eta eskatzen dudala, berdin tratatuak izan behar dugu, ez gara berdin tratatuak sentitzen, herriaren gandik jaso dugun errekonozimendu hori, errekonozimendu instituzionala erabat falta zaigu. Hori tristea da, zergatik instituzioetan personak daude, eta instituzio bezala estatuaren biktimak oso aipatzen dituzte bai, baina oso argi txikia jartzen diguten susmoa dut, oso batio gutxi egia da etaren biktimak argi handia ikusten direla eta ondo iruditzen zaidala, pentsatzen dutela egon behar dutela, argia behar dutela, argia handia behar dutela, baina esango nuke argia handia behar dugula denok, eta orduan eskaera bezala edo aportatu dezakedana da esatea oso triste sentitzen garela instituzionaldetik hain iluntasunean eta hain hitz txikiekin eta hain baju ikusteak, horrek ez dut uste inori bentaje egiten dionik eta guk ere behar dugula entzutea. Erreparazioa edo errekonozimenduak esan nahi du gure mina errekonozitua dela, gu denon mina izeberjaren behera hortan dagoen min guzti hori, 4.000 eta piko torturatu egin mina, Batallon Basko Espainol, Triplea, Galek erail dituen, hainbeste izenak aipatzez diren hoien mina, hori dena beharrezkoa da eta lan egin behar da, eta nire eskaera da sartzeko azpiago estatuaren biktimetan ez gelditzeko gainean gauden batzuekin eta pala sartu eta denok behar gaitula ez. Hontan bizitzen dut eta esateko zein garrantzitsua den niretzat esan dezaket adi-adian programan parte hartzen dut, eskoletan ere testigantza ematen eta gaur egun da beste gauza bat, izugarri jasotzen dudana eta konturatzen naiz, jasotzen dudala aurrean ditudan gaztetxoak askotan, gazteak, beste askotan, 19 urte, nire anaia baitu zutenean bezala, 20 urteko gazteak, eta horiek nola petrifikatzen diran entzuterakoan, ze arretarekin entzuten hauen, ze sakonki entzuten hauen ni erreparazio asko sortzen ematen didatela. Horrek asko erreparatzen hauela esan nahi dut. Argitasun horrek, errespetu horrek, eta gaur hemen baita ere ez, honek pixka bat ikusia sentitzen naiz, eta batez ere nahi dut oso garbi esan beheran dauden, izeberg horren beheran dauden biktima hori denak atera nahi ditutela gainea. Eta gero hemen aipatu daiz bat gu gera estatuaren biktimak, gera biktimak poliziare gehiagikerearen biktimak, biktimas de abusos poliziales. Bueno, abuso polizial zer da gehiagikeria da pasa egin naiz esatea, ez dut sinisten hori, guk ere terrorismoaren biktimak era, gure mina ere ondo planifikatuta dago, ondo planifikatuta egon da beti, eta hori niri min ematen dit, deitzea, poliziaren gehiagikeriaren biktima naizela. Garai batean torturak markak uzten zituen, gaur egun markarik ez duzten ere itziaten markarik utzi, eta hori planifikatuta dago, ez zuten erabakiaiek.
galen erailek dena planifikatuta egon dira, batalion basko espainol denak, eta orduan horrek ere biktimatu egiten gaitu, eta hori mingarria da, nik esaten nahi dut mingarria dela. Eta hau esaten dudanean, ondoan Iñaki dagoenean, edo beste etaren biktima bat, honen errudunak ez dira etaren biktimak. Guk argi gutxi eukitzen errudunak ez dira etaren biktimak. Horre ezin gera sartu, guk berdinak era berdin sufritzen dugu. Hortik haratago joan behar da, eta instituzioek eta estatuek daukate responsabilitate handia. Dirua gure diruarekin ere funtzionatzen ari dira, eta tristura handia sortzen dit, nik egia da herrian jaso dudala babes asko beti, baina tristura handia sortzen dit instituzioek paper hori eukitzea. Eta, gero beste alde batetik esan baita ere, pixka bat Iñakik esan duen bezala, gure aldetik betiko lekutik mugitzea oso interesgarria iruditzen zaidala. Babesa euki dugun eta behar izan dugun, eta, ni behintzat oso beharrezko izan dudan babes txoko hietatik ateratzeko adorea izan dugu, eta entzutea zer entzuten dan, batzutan gauz mingarri asko entzuten da, baina merezi du, entzutea jakitea, errespetoz entzuten ditut minoiek ere, ni ere egon naiz min asko egiten beste biktimai, gaur egon ez daukat inungo arazorik hortan, beste batzuk orain min egiten diate momentun errespetoz jasotzen dut min hori ere, baina beste askotan entzuten diren gauzak oso interesgarria direla pentsatzen dut, eta gure artean komentatzeko ona dela betiko berdin pentsatzen dugun jendeetatik atera, beste batzuetara junetan pixka bat sortzea, eztabaida hori sortzea, eta, iduritzen zait oso interesgarria, eta nik behintzat gaztei, semei, eta eskoletan da animatzen ditut horta, ateratzeko zona de konfort, eta entzun, eta ez beldurtzeko entzutakoakin, mina danen gorde, eta bestela errespetuz entzuteko, eta, ez dakit, hortik aurrea, ez dakit. Bai, Tobira Andereak aipatu duen esker gaitzeko lanetik, esker honeko lan bilakatu aurretik lan handia egin dezuela biak ikusten da, kontatu dezuten guzti horretan. Nik nolabait ere pentsarazi, jarri nahi zaituztet pentsarazten, guri azaltzen igual argiago zein zer nolako ekarpena egiten ari zareten edo egin dezuen zuen bizipen horietatik, ez? Esker gaitzeko lan horiek nolabait ere esker honeko bihurtu daitezken edo ez, eta zer suposatzen duen horrek, prozesu horrek. Nolabait ere biktimek gizarteari eta elkarbizitzari egin diezaioketen ekarpenaz. Asunek esan duen bezala, hainbat biktima, terrorismoko hainbat biktima, hainbat eskolatan ibiltzen gira, aurrei kontatzen, gertatu zaiguna, ze esperientzia izan dugun, eta nire kasuan errango nuke nola atera naizen gogototik, nola egin dudan elkarbizitzaren apostua. Beste ekarpen bat izan daiteke, terrorismoaren biktima gisa, da aldarrikatzea indarkeriari dei egiteak zilegitasun oro galarazten duela. Nik etorkizun bat nahi dut bortizkeriarik gabea, beldurrik gabea. Eta horren osagaietako bat da bortizkeriari dei egitea, ekintza politiko gisa, zilegitasun oso kentzen duela. Bestenaz, hori ez badugu kontuan hartzen, historia behiz gertatuko da. Eta behar ba, mezu pedagogiko hori esker ere, ekarpen hori egin dezaket, gazteek uler dezaten ze gertatu zaigun, eta uler dezaten ere
guretzat horrek ez zuela inungo justifikazio posiblerik, eta biktima gisa nire ekarpen bat izan daiteke baita ere nire lekukotasuna ematea, eta hor enago ados erran ditudan gauza batzuekin, ze terrorismoaren biktimen kasuetan bat ezagutzen dut bakarrik armak hartu dituena bere senide baten hilketari erantzuteko. Biktima gehienak nahiko baketsuak izan dira. Gehienek seme-alabei erakatsi diete errespetua, bakezaletasuna, gojotoari kontra egiteko. Eta orduan, hori ere, balio bat da, berez. Hau da, gojotoak ez du tokirik gure bizitzan. Katea hausten da, eta uste dut, gertatutakoaren lekukotasun bizia garela, eta orduan lekukotasun bizi hori ispilu bat izan daitekeela, ez da beti erosoa, baina ispilu hori beharrezkoa da. Eta nik errango nuke, erran eta errepikatu nahi dut, beste biktimen sufrimendua ere onartu behar dela. Hori defenditzen dut nik uste dut, etorkizunak ikusiko duela, errango duela, ze egiteko gai izan garen gure erosotasun eremu hortatik kanpo. Nik uste dut, aldarrikapen bat ere badugula, eta dela denak barne hartzen dituen memoria, denen ekarpenak kontuan hartzen dituen memoria. Eta giza eskubideen urradura guztiak onartzen dituena, sailkatu gabe, justifikatu gabe, banderarik ikurrinik jarri gabe, eta nire obsesioa da gure ondotik etorriko diren hoiek askatu behar ditugula guk eraman dugun pisu hortatik. Eta nik apostu hori egin nahi dut, ekimen txikiekin, gauza simpleekin, gauza handiak lortuko ditugula, behetik gora ekin behar dela, uste dut elkar bizitza auzoetan sortzen dela, egisketan, hoietan izan baita gojoto gehiena, eta uste dut, nik hori deitzen dut deskutsatze etikoa edo, denbora asko beharko du, Jandonek esan du, prozesu luzea izango da, 50 urteko bortizkeria eta gojotoa ezin da egun batetik bestera desegin, ez da motor bat itzaltzea bezala. Orduan denbora beharko du. Eta olako ekimenak, tokiko ekimenak martxan jarri behar dira, beti gora egin behar delako ariketa hori, eta segitu behar dugu onartezinak diren gauzak salatzen, entzun dut adibidez, bakebidearen aurkezpenean, bihar gertakari bat badagoela, giza kate bat presoen alde, esan dut eta berriz esango dut. Nik entzuten dudanean gatazkaren ondorioak presoak eta biktimak direla, niri hori ez zait zuzena iduritzen. Ni enaiz alde batean eta presoak beste aldean. Nik onartzen dut, preso baten familiak ez duela ezer egin, deliturik egin, eta orduan familientzat zigor bikoitza dagoela. Presoen sakabanaketaren kontra nago,
hori urtetan esan dut, baina hala ere esan behar dut indar berarekin gertakari bat antolatzea, preso bat ateratzen den aldiro, ongi etorri publikoak antolatzea, eta ohore egiten zaionean, gerlari gisa, gudari gisa, horrek zilegitasun oro kentzen diola bake prozesuari. Eta orduan, nik uste dut dena begiratu behar dugula, egia guziak esan behar direla. Bueno, lehen esan du ni pixka bat honetaz ez, nik ze aportatu dezakedan neure minonek erakutsi didana persona bezala nire iraganak eman didanak egin aportatu dezakedana da, mina dugunean, mina asko dugunean, nolabait saiatzeko edo niri behintzat oso ondo etorri zaidala, banantzea, haserrea, morruat hori minatiken, nik uste dut mina bea bakarrik gelditzen danean amorrua haserrea beraiek urtu egiten direla, gehien urtutzen direla, igual erabat, eta mina jasotzen duzula, eta seguruenik min hori positiboki eta pixka bat esaten dutenean maitasun bihurtzen dela, agian egia da. Gero bestaldetik esan nahi dut, oso garbi utzi nahi dutela, gaztei eta beti esaten, aportatu dezakedana dela, positiboki lan egitea. Positiboki lan egitea esan nahi dut, duela denbora gutxi galdera bat egin zidaten esanez, Galindo kalean omen dabil, libre bizio omen da, Zaragozan zer diozu, eta esan nion ez dakit, ez nau mintzen kalean egoteak, ez nau mintzen inoren onak, ez dit loari kentzen inoren onak, horren atzean dagoenak kentzen ditez, bera kalean egoteak esan nahi dulako gauzazko tapatuan gordean gelditu behar zutela, eta horren truke bera kalea atera zutela, ez da. Eta bera kalera ateratzeak berak ez dit enbeste mina ematen dit mina arrazoia zein den, gauzasko isilik eta gordean gelditu behar zutela, eta horrekin batea, berak 75 urtetik lau beteta kalean ziren, eta momentu horretan bertan lagunak nituenik, 30 urte kartzelan, kalean egon behar zutenak eta ateratzen ez dituztenak, eta hor sortzen duen horrek ez. Berez ez naiz hasiko burrukan Galindo edo Baio edo hiek kartzelan sartzeko baizik eta positiboki, gaur egun bain presoen eta hitz egiten, presoen egoera ontzea denontzako ona dalakon, aizkenen gizarte lasai bat, gizarte on bat ona dalakon, beste alde batea esan nire lagun preso bat etortzen denean, ni ongietorri deitzen zaio, ni ongietorrira joan egiten naiz, Iñaki, nik ez dut hartzen, ez dut esaltatzen berak egin duena edo ez naiz hor sartzen, baino laguna dut, sufritu egin dut berak kartzelan egondanean, badaki nola egondan, eta ni bere ongietorri eta ongietorri etxera, pixka bat gogorarazten dit, nire anaiai esan nahi niona, ongietorri honean ere etxera, eta etziguten utzi, eta orain, bueno, ni hor errespetuarekin ez da inorren aurka jutea, eta ez da esatea, ez dugu esaten zuk egin duzuna izan da, baina ongi etorri bai, urte asko pasa dituzu kartzelan, egoera oso txarrean pasatu dituzu, justiziak agindutako baino egoera okerragoa pasatu duzu seguruenik, eta hori, bueno, jaso egin behar da baitaren ere ustez, eta nik errespetu guztiarekin, eta Iñaki bezala beste guztien errespetu guztiarekin, ongi etorri horietara joaten segituko dut, baino ez esaltatzen egin duen ezer. Beraren ongi etorria, berak pasatu duena, berak hori behar dut. Eta ez nuke nahi hor gaizki ulerturik egotea, eta seguru Iñaki eta biok hitz egingo dugula eta jarriko dugula. Bai, galderen txanda orokorra zabaldu aurretik, aipatu paperean, jaso beharrean, mikroekin pasatuko direla zuen artetik. Hortaz, pixka bat adibili beharko dugu hitzak eta hartzeko. Galderetara pasatu aurretik nik bai galdetu nahi nioke Brandoni, eta seguruenik ere Iñaki eta Axunek eukiko dute akaso zer esan horren inguruan,
Berak aipatu du prozesu luzeak direla eta hemen mailan gurekin ditugun bi lagun hauen kasuak hori erakusten du. 80. hamarkadatik landa bizitakoak ekarri ditu gaur hemen ona. Prozesu luzeak dira, baina denbora hortaz nola kudeatu. Denbora faktore klabe bada. Noiz hasi behar dira egin beharrekoak egiten, pixka bat nazioarteko esperientziak zer erakusten digu esparru horretan. Mil esker zuen komentarioak eginik. Denboraren gai hori, azken galderetan ere parte hartu nahi nuen, gauza bat azpimarratzen du horrek. Lehen biktimen eginkizuna aipatu duzu, niri burura etorri zaidana da, zein da biktimak ez direnen eginkizuna biktimei begira. Nik ezin dut zuen hautan hitz egin, baina biktima ez garen ontzat nik uste dut gure eginkizuna landu ditudan testu inguruen argitan, eginkizun nagusietako bat da biktimak ez erabiltzea, ez ustiatzea, ez erabiltzea helburu politikoekin, perspektiba politikoengatik, politikan sartu nahi duena sar dadila, baina biktimak ez dira horretarako erabili behar. Hori askotan gertatu da, Hego Afrikan, batzuek diote ez dutela bakerik nahi, besteak baietz, eta orduan batzuentzat zaila da haien asajea adieraztea. Batzutan uste izan dezakegu ongi ari garela, ez da beti oso ikusgarria biktimak manipulatzen ari garela, baina oso garrantzitsua da jakitea zein den gure erantzunkizuna hortan. Hego Afrikan askotan lau eginkizuna aipatzen dira. Bada biktimen eginkizuna, egin dituztenen eginkizuna, onuradunena eta lekukoena. Batzutan, batzuk isilik egon dira eta orduan horiek ere eginkizuna dute. Eta orduan horiek guztiak kontuan hartu behar dira. Gakoetako bat da, jendei espazio nahikoa eman aldiegu haien asajea adierazteko. Asajea aipatu dugu, asajea adieraztearena, eta prozesu politikoetan ez ditugu beti jendeak laguntzen asajea adierazten. Hori egin beharrekoa da. Eta iragana tratatzeko beharrezkoa da. Ipar Irlandan ikusi dugun zerbait da, ez dagoela prozesu orokor bat iragana tratatzeko, baina Ipar Irlandan entzuten den esaldia da, ez dela momentu ona. Justizia eta egia prozesu batetarako ez da momentu egokia, jendeak asage gehiegi duelako. Baina nire galdera da, momentu ona noizbait iritsiko alda. Prozesua ona izan daiteke, egiturak sor daitezke, prozesuaren alde egiteko, baina hasten bagera egaten ez dela momentu ona, aitzakia izan daiteke ez aurrera egiteko. Ipar Irlandan hola gertatu da. Ez du esan nahi, mekanismo batzuetan denbora eta momentuak kontuan hartu behar direla, baina momentuak aipatzeko ordez sekuentziak aipatu behar direla. Gauzak bereizi behar direla, prozesuak urraska egin behar direla.
Adibidez, auzitegi berezi bat sor daiteke, krimenak egin zituztenak auziperatzeko, krimenak egitea agindu zutenak ere epaitzeko, eta gero, krimen horiek egin zituztenak batzorde baten aintzinean pasatzen ziren. Eta bi prozesuak batera gertatzen ziren auzitegiarena eta batzordearena, baina batzuek egia konta zezaketen, baina beldur ziren auzitegira eramatea eta orduan epaituak izatea. Orduan hor egia momentuan nahiko txarra zela gauzak urratsez egin behar direlako eta hor bi urrats batera egin zituztelako. Orduan ez da erantzun egesik, baina ez da utzi behar, denbora ez da oztopo gisa hartu behar. Mekanismoak noski landu behar dira, koherenteak izan behar da. Ikusi behar da gauzak nola uztartzen diren eta zein onura izan dezakeen urrats bakoitzak. Irekiko dugu zerbait nahi baldin badezu gehitu. Denborari dagokionez, nik ez dakit bidasoaren alde honetan nola ikusten den, baina nik uste dut bizi naizen gizartean badela horria itzultzeko xedea azkarregi datorrela, azkarregi pasatu nahi dutela, fiteegi. Antzi nahi dute. Ez bai gaude osoago gure historiaren parte batetaz, baina nik uste dut horrek ezin duela ala izan. Adibidez, nik lekukotasuna eraman nuen eskola batean, azken eskolan, 15-17 urteko gaztei hitz egiten ari nintzen, eta horiek ez dute hori bizi izan, etzekiten. Nik galdera batzuk egin nizkien, eta etzekiten. Bai, haientzat zientzia fikziozko zientzia bezala da. Oso urrun ikusten dute. Eta orduan, denbora gure kontra dabil. Nik uste dut, bai, defentsa mekanismo gisa ez garelnez osoago, batzuek antzi nahi dute, ulta uler dezaket, baina uste dut, biktima gisa nik uste dut, horri aurre egin behar diogula, inertzia horri aurre egin behar diogula. Bueno, orain norbaitek mailan dauden 3 lagun hauetako bati edo 3 galderarik egin nahiko balie, favorez altxatu dezala besoa eta hor atzekaldean eta hemen aurrekaldean badira antolakuntzatik 3 bat mikro edo pare bat, behintzat bai. Hemen. Eskertuko nizueke galderak ahalik eta zehatzenak egitea, ahalik eta jende gehienek parte har dezan. Bai, badut galdera bat Iñakirentzat. Lehenik nahi nuke eskertu eta uste dut ez naizela bakarrik hori pentsatzen. Ez da ondo entzuten, pixkat urrundu, bai? Lehenik eskertu biztan da, eta guretzat biziki importanta da entzutea erraiten duzuena. Bigarren gauza, erranduzu importantena dela zuretzat jakitea egia. Eta bigarren gauza, jendea epaitzea. Zuretzat, aski izan ditake bai edo ez, jendea epaitzea, beraz zuentzat egia jakitea, jakitea nun diren eta noren erresponsabilitateak diren zure kasu pertsonalan, eta azkenean ez presondegiratzea erresponsablea izan dena. Ez presondegirat emaitia. Baina aski izanen da bakarrik zuretzat egia jakitea eta jakitea norden erresponsablea. Zure kasuan. Si en algún caso hubiera un conflicto entre derecho a la verdad
y derecho a la justicia. Si en algún caso, por hacerse justicia o por temor a hacerse justicia, no se llegara a conocer la verdad, creo, incluso a nivel personal, que debemos apostar por conocer el derecho a la verdad. Dicho esto, yo no veo esas incompatibilidades, ¿de acuerdo? Y le voy a poner un ejemplo concreto. Yo soy de esas víctimas del terrorismo que se han reunido con presos de ETA acogidos a la vía en Anclares, que hemos tenido encuentros restaurativos con presos de ETA. Yo sé que esos presos seguro que saben muchas cosas que no cuentan, seguro que saben. Yo entiendo su temor a que si ellos contaran lo que saben, el contador de la justicia se les pusiera de nuevo a cero. Entiendo ese temor. Facilitemos, pues, que se conozca el derecho a la verdad y que si en algunos casos el derecho a la justicia es un obstáculo, prímese el derecho a la verdad. Yo estoy dispuesto a asumir, si hiciera falta, condenas simbólicas para que se conozca incluso el derecho a la verdad. Inork ez du beste galderarik, ez dut sinisten. Bai. Kontutan harturik realitate oso desberdinetatik abiatzen garela, badira jende desberdinak, biktimen tipologia desberdinak, eta bai horiek dutela zera egiaren eskubidea dutenak, ez? Baina beste biktima batzuk estatuaren terrorismoarenak, eta hori badakigu, biztan dena, hori naiz eta ditugun gogo guzi horiek, asmatzen ali, irudikatzen ali ditugun guzi horiek, zera egia jakitea oso zaila izanen dela, eta badakigu zein den Espainiako estatuaren demokraziaren estiloa eta demokrazia gisa erakusten dena, falta eskasia asko dituela, eta horietarik nagusietarik bat da hori ukatzea, hasieratik egiaren eskubidea ukatzen dela, eta justiziaren eskubide hori ukatzen dela. Beraz, eta guk onartu behar dugu, hori onartu, ara. Eta, zer egiten aldugu, nik pertsona gisa hitz egiten dut, eta ez biktima gisa, baina pertsona gisa. Zer metodologia, zer estrategia eraman ditzakegu, nola eskatzen aldiogu Espainiako estatuari, nori eskatu behar diogu. Espainiako estatuak ez dezan oztoporik jarri eta biktima guztiak, dauden biktima guztiek eskubide berak ukanditzaten denek. Beharko litzateke horretarako biktima guztiek, beraz eskubiden urraketen biktima orok eskubide bera ukandezaten erreparaziorako. Ez dakit, nik erraten dut terrorismoaren biktima gisa ados naiz zurekin. Eta nik ez dakit, enaiz jurista, enaiz legegilea, enaiz politikaria, enaiz teknikaria olako gauzetan. Ez, baina nire bihotzak dio nada, egia dela erraten duzuna, arrazoin duzula. Berez doa.
Ez? Baian. Kaixo, lehenik mila esker denei, parte hartzaile guziei, ni etako biktima naiz. 10 urte nituenean, kasikil nintzen, etaren bomba batengatik, zango bat galdu nuen, begi bat ere, eta nire familiari min handia egin zion. Ebakuntza egiten zidatela, gora eta militarra manifestaldi bat entzun genuen, eta militarra entzun genuen gure etxe beherean, manifestaldi batetik. Gizarteak terrorismoari eman dion bultzada hori, ni errenterian bizi naiz, adibidez, ze egin dezake gizarteak gaur galen biktimei bezala nola eman sostengoa ere etaren biktimei askotan isolatu gaituzte, isilik egon dira eta autokritika horren ondotik nik nire gogoeta handi bat da, nola atera hortik, nola sentitu gizartearen babesa edo nola kontsola gaitzake. Nik sentitu dut gizartearen utxunea urte askotan. 10 urteko haur bat alderdi batera sakatu zuten, nintzen inungo alderdikoa. Eta nola egin orduan, biktimei sostengoa emateko, isolatu gaituztelarik eta gure minaren parean isilik egon direlarik. Alberto, nik esan behar dizut, ulertzen dudala zure mina, ze kasik gauza bera bizi izan dut beste aldetik, ez dut hortik justifikatu nahi, ez diot baliorik kendu nahi, ulertzen dut, eta hola da. Nik niri instituzioek egin sendiarazi didaten utxune hori, hilobia etorri zelarik, eta abarni 25 urtetan konferentzia batetik itzultzen ari nintzen, joan nintzen Tolosara 25. urte betetzera, eta entzitzaidan burutik pasatu ere kalterik gerta zitekeenik, nik argazkiekin, Josi eta Joseanekin argazkiekin joan nintzen, eta gero konturatu nintzen zer zen egoera, ni lasterka joan nintzen etxera nigarrez, eta enuen ulertu, ez dut inoiz ulertu nola gertatu zen hori. Batak ezin du besteak justifikatu, batak ezin du bestea ezkutatu, zuek ere oso sufrimendu handia izan duzue, nik beste aldetik bizi izan dut, zuek gizartearen utxunea duzue sentitu, eta guk instituzioen utxunea dugu sentitu. Nik noski, ez dut esango zein den lagiena, hartzen aldugu kafe bat edo garagardo bat, hori aipatzeko, baina sentitu dut zure mina, guk izan dugu gizartearen presentzia, baina instituzioarena ez. Eta instituzioak duen indarra, nik nola pentsa dezakezu ze mina izan zen lasterka joan nintzenean etxera aurrak kalean utzita. Zure min sakon hori sentitzen dut, eta adiskidetasun handiz jan nahi nizun. Eskerrik asko denoi.
two questions, and they're both really difficult, and I think your response maybe is more appropriate than my response in terms of sharing pain and suffering. Zailtasun hori bada, dozen izanik ere gizartea hor kondatzen uzten duzuen historia oso zera hainbat historiatan gertatu baita, hainbeste lekukotasun bada hola. Egiten aldutana behar bada da galderari erantzun, zer egiten aldugun gobernu bat edo gizarte batek ez duelarik kolako problematika bat kudeatu nahi. Ez da erantzun simplerik. Baina esan dezakedana, zer ikusi dutan eskoinetazker, gizarte zibilak, urbilketak, gizarte zibilaren urbilketek eragin handia ukan dute. Ikusten manimada Guatemala gobernuek ez zuten begiratu nahi, ez zituzten aipatu nahi giza eskubideen urraketak. Eta hor, Eliza Katolikoak irekidu bere komisio propioa egiazkotasun eta errekonziliazioaren aldeko komisioa. Ez da eski izan, ez da nahiko izan, betik batzuen dako, horiek gobernuaren onarpena nahi baitzuten, baina hala ere joan dira eta milaka lekukotasun bildu dituzte, eta gero inkesta bat izan da, inkesta ofizial bat, jakiteko ze gertatu zen. Eta Elizak zuen hori oinarriak zituen plantan ezari, ezen eta bilatu zituzten lekukotasunak. Erbilketa oso egituratuak izan dira gizarte zibilitan. Eskutan hartzeko, lako prozesuen eskutan hartzeko, estatuak ez baitzuen iniziatibarik hartzen. Beste gauza bat ere interesgarri ikusten dut, eta Ipar Irlandari lotua, Ipar Irlandan onartua izan dena, errekonezitua izan dena, biktima guztiek ez dituzte gogo berak. Biktima guztiak desberdinak dira eta gauza desberdinak itxoiten dituzte ere bai. Ez da prozesu orokorrik Irlandan. Baina badira legeak, ikertzen ari diren legeak, eta hor behar maila desberdinak onartzen dituztenak. Eta prozesu bat nun jendeak eskatzen aldu, bere inkesta, bere kasuari buruzko inkesta berriz irekitzea eskatzen albaitute. Eta bada beste prozesu bat, beste maila batean, deitzen dena zera informazioaren berreskuratzeko prozesua erantzunak nahi dituzte. Galdera txipiak niretzat eta zuentzat haientzat galdera garrantzitsuak. Adibide bat, familiak nahi zuen jakin bakarrik zergatik beren semea zergatik hileta utzi zuten landa batean gau oso batez. Zergatik poliziak ez zuen gorpua hortik atera. Zergatik utzi zuten larri landa hortan gau osoan. Hori zera senditu zuten beren semearen duintusunari eraso egitea zela. Beraz, prozesu hori, bakarrik informazioak ukaiteko ez, norbait persegitzeko. Nahi dute bakarrik olako erantzunak nahi dituzte, olako galdera batzuk eta erantzunak lasaitzen baitituzte. Izan da organismo bat, erakunde bat, hortaz okupatu dena, eta erantzuna zen Ahmada beldurtu da gorpua gorpuaren azpian bombak izan zitezen, trampak izan zitezen, eta unitate berezi baten beha zeuden. Lehergailuak desaktibatzen dituen unitate berezi bat itxoitan ari zirela, eta erantzun oso arrazionala zen, eta hori familia hori asko lasaitu zuen. Beren semearen duintasuna unkitua sentitzen baitutzen. Pertsona guztiek erantzun desberdinak nahi dituzte. Beste familia bat, beste kasu bat, norbait hil zen eta familiak bakarrik jakin nahi zuen norzen haren ondoan, norzen hil zelarik nork lagundu zuen, norzen haren ondoan, eiek ez baitziren han. Eta informazioari zen beste komunitateko norbait, beste ikuspegi politiko bat zuena, horrek zuen ospitalara eraman biktima. Eta horrek lagundu du bera diskidetzea. Zenta uste baitzuten gorroto zietela eta alta komunitate horretako kide batek beren aurra eraman zuen ospitalera.
Eta beraz, zein dira mailak, zein dira egiaren mailak, zein dira justizia maila desberdinak, genituzkenak. Baliabide batzuk aurkitzen alditugu, batzuetan erantzun batzuen aurkitzeko. Eta azkenik, Ipar Irlandan ikusi dut prozesu hori, azken 20 urteetan ikusi dut, Estatu Britainiara oso uzkur dago fitxategi batzuen irekitzeko. Zituzte ireki nahi fitxategiak eta ikusi ahal izan duguna biktimen lobien kanpaina batzuen bidez, gobernuaren aldaketaren ondotik. Aldaketa horiek erabili dituzte, gobernu aldaketa horiek erabili dituzte, beste gauza batzuk eskatzeko Blairren gobernua zegoelarik, liberalago zirela esaten zutelarik, berehala joan dira lobbying lanaren egitera, eta ez dituzte dozier guziak ireki, baina inkesta batzuk ireki dituzte, barne Bloody Sunday buruzkoa. Eta gero izan dira barkamen eskaerak, ofizialak, eta beraz, momentu horiek ikusi behar ere dira, nun paradak edo aukerak irekitzen baitiren, ez ditut hemengo politikariak ongi ezagutzen, eta ez dakit posible denez, baina denborarekin ikusi ahal izan dut, badira horrelako momentu batzuk egukiak edo eta talde horiek ikusi dituzte momentu horiek eta presioa eman diete behar ziren pertsonai behar zen momentuetan eta aintzinemanduak izan dira. Mila esker hiruroi parte hartzagatik, ez da erreza. Eta mila esker ere zuei guztioi, galderak egin dituzuen hoi, eta entzuten zaudeten hoi, eta ekitaldiaren amaiera aldera iristen ari gara. Txalo handi bat eskatuko dizuet favorez maiarentzat.